Aurreko egunean, iratitani, arrasaten izan ginen. Eta plazan geundela, gizon batekin topatu. Tarekin hasi ginen solas ta solas, hitz egin ta hitz egin. Eta hala, kontatu zigun, bazegoela Arrasaten, gizon berixi xamar bat. Beti ametxetan bizitzen omen zena. Baina ametxak askotan ez zitzaizkionak horren ongi ateratzen. Etarek, maite zuen, herrira joan, eta merkatuan, beste herrietatik etortzen ziren pertsonaiei gauz berriak erostea, gauz berriak probatzea. Eta egun batean, egunero bezala, bere gauzak hartu, eta txipitxapa, txipitxapa, herrira jaitsi omen zen. Eta beti bezala, ba, gazta pixka, txorizo pixka erosi, eta erosketa ohikoak edo egina zituela, antxe ikusi zuen. Bere galbidea, beti tentaziorantzera ematen zuen gizona, saltzailea. Eta saltzailearen gana hurbildu, eta saltzaileak segituan ezagutu saltzen zion, ara, ara, gure Jose Miguel, ze guapo, etorri zaren gaur trajeta guzi. Eta Jose Miguel, ja urduritzen herria zen da saltzea, bueno, gutzi ezagut tontakeriak, zertuzu hor, beti gauza raruak ekartzen zu. Ikusi duzu, Jose Miguel, hau etorkizuna da! Hau ez da, aurreko astetan ekarri dizkizu dana bezalakoak ez. Hau asko zobia, ikusten alduzu, hemen, kaio lan bat ezpada, gordea dudan arrautzago. Ze uste duzu, kokodriluan adera, ba ez, oraindik eta eksotikoagoa. Jose Miguel, begiak zabaliz egon, zerrote da! Zer da? Jose Miguel, hola jarriz gero, esango izut! Astoku mia dago barruan astoaren arrotza! Jose Miguelek esan zuen, a ber... Astuak arrautza noizte, ai, Jose Miguel, ez zara enteratu ez zaude Arrasatera ez da azkeneko moda eta iristen eta ez dakizu berrikuntza dau, honekin Arrasaten ez, Bergaran inguruan Gipuzkoan Euskal Herrian ezaguna egingo zara. Jose Miguel, zenbat zen galdetu, etxera korreka joan, eta zitu besta guztiak hartu, denak. Esan zuen, beka, orain guan bai, herrira geitsi, talaxe esan zion. Emaidazu, baina espero dut orain guan, ikaragarrizko izatia, honekin ezaguna itia, benetan asmakizun bat izatia. Jose Miguel, ez zara da mutuko, eta besta guze gartu, 10 bat bezta garai haietan diru ezena. Arrautza manta esan zion. Etxera eraman eta bi astetan, bi hiru gehienez. Astokume xarmanta edukiko duzu, agian solastu hitz egin ere egingo duena. Jose Miguel, beti triste, beti goi belle egoten zen gizonak, arrotz hartu zuen. Bere alaba balin bazen bezala, ze mimoak. Eta baserriko bidian, alaxe hasi omen zen abesten. Uda berria loratua, lorontzi baten barruan, txori marroiak dabiltza biraka, nire gelako zeruan. Egun denak ez dira txarrak, batzuk txarrakoak dira, benga oso zeraino, bakar bakarrik egon.
sasi artera. Eta bat batean, xiu! Saltoka, saltoka, saltoka! Asko kumea atera zitzaion, antxe joan omen zen iesi. Egun hartatik, Jose Mielek. Ez omen zuen inoren hitza sinetsi. Ez omen zuen irri askorik egin. Batzuk esate dute. Esaten zioten bederen, Jose Miele on zaitez lasai. Seuru erbiren baztegola antxe eta arrautzatik erbi aterako zela ez astokumia. Nik uste dut astokumia zela. Baina hori, sinetxi ez sinetxi, zure esku dago. Eta zuk, zer sinesten duzu?